ariketa honetan berriz egin behar dugu aurreko ariketan egin dugun bihurketa, baina alderantziz. Aurreko ariketan bihurtu dugu aiken kodea BCD naturalean, hemen egin behar duguna da, naturaletik, hemendik, hauek izan behar dira sarrak, bihurtu beharko dugu aikenera. Hau da, aiken bi, uste dut bai. Erabiliz, lau biteko batutzaina. Orduan prozesua gogoratzazue beti. Egia taula ondo idatzi, ordenatuta, sarrera eta irteren arteko batuketa erlazioa bilatu, gero saiatu nola detektatu dezakegun, sarrera zen puntuetan dagoen, jakiteko ze zenbaki batu, eta gero zirkututxo bat egin, Gauza guztiok izan behar dira, lehen da bizi, egia taula erlazioarekin. Gero Karnoff bat, multzoak detektatzeko, eta gero kontrol bat zenbakiak jartzeko. Benga, hasi gaitezen, eta prozesua hau izango zen. Hau kanduko dut erditik, hementxe, eta esan bezala, oraintxe egin beharko dugun zirkuitoa da, aurrekoaren kontrakoa, sarrerak izan behar dira bitarrak, B3, B2, B1 eta B0, eta egin beharko dugu zirkuito bat erabiliz batutzaile hau bihurtzeko aikenera. A3, A2, A1, A0. Bihurtzeko bitarretik aikenera. Aiken bira. Vale. Eta prozesua nahi gustatzen zaidana da egiatala osoa marraztea. Hemen txillaia badaukagu, zeren orain sarrerak hauek dira, 0tik 9 hemendik aurrera isiak izango dira, baina beste bihurketa batzuetan egiatala behar izan behar dugunez, hemen ere egingo dut, bale? Zuek ere horlaxe egintzazue. Egiatala osoa egin behar dut ondo, txukun-txukuna, adibidez hemen, sarrerak oraintxe izan behar dira zenbaki bitarrak, B3, B3, B2, B1, B0, bitarra, barkatu BCD, eta bihurtu behar dugu aiken bira. Aiken bira, eta irterak izan behar dira, A3, A2, A1 eta A0. Eta benga, hauek bera sartuko ditut. Badakizu aurreko ariketan ikusi duen bezala, 0tik laura berdinak direla, bueno, marratxoak egingo ditut. Txukunago gauzak egiteko, hemendik nutza adibidez, nutza, eta azkeneko ere bai. Txukunago izateko zenbakiak, 0tik laura gauzak ez dira aldatzen. 0, 0, bat, bia ere bai berdina, irua ere bai berdinak dira, hemen ikusten duzuen bezala, lau arte, laua ere berdina da bi kodeen artean. Aldiz, bostetik aurrera, hau boi hortzen daia, 11. 8 gehi bi 10, gehi bat, 11. Bat, 0, bat, bat. 6, 12. Bat, 0, 0. Zazpia 13. Bat, 0, bat. Bat, 0, eta bederatzia, bat. Hau esek izango ziren, egia taula horlaxe jarrita, eta kombinazio guztiak kontuan hartuta, egia taula kombinazio guztiak jarri ditugunez, hemen isak izan behar ditugu. Kasu honetan, tontakia bada, baina beste kasu batzutan oso baliagarria da gauza txukun egin, eta argiago egiteko, ikusteko, eta akatxik ez egiteko. Urrengo urratsa, bilatzea, sarrera eta irteeren arteko batuketa erlazia. Bale, 0tik laura ikusten duzuen berdinak direla. Beraz, hauen artean egiten dugune batuketa erlazioa da 0 batu. Hemen gertatu daiteke dugu, beste zenbaki bat izan daiteke, aurreko bi ariketan ere, aurreko ariketa hauetan bietan 0 atera da, baina beste zenbaki bat baldin bada, prozesua berdina izango zen. Gogoratu. Berriz, bostetik aurrera, bosta bihurtzen da 11, ez ba? 8 gehi bi, 10, gehi bat, 11. 6 batu diogu. 6tik 12ra 6. Eta ikusten badutze guztietan, hauetan ere ja, banan doa, 6 batu diogu, adibidez, bederatzitik 15era 6. Orduen, horrela du, multzo honetan baldin badago sarrera, honi 6 batu beharko diogu. Sarrerari, eta sarrera baldin badago multzo honetan, sarrerari 0 batu beharko diogu. Hau, egin dugu, oso garrantzitsua da. Bale, lehen da biziko urratxau, detektatzea sarrera eta irteeren arteko batuketa erlazioa. Bale, orduen, zirkuitan nola izan behar da, hemen sarrerak izan behar ditugu, hemen txekarriko ditut. Bi, iru, eta lau, sarrerak dira bitarrak, B, iru, B, bi, B, bat. B0, eta hemen irteerak izan behar ditugu, edo hemen jarriko ditut. Bai, aiken. Itxoin hemen jarri behar dut, hau da, S0, A0, A1, A2, eta A3. Eta hemen ere, hemen txarriko, hemen ere,
alderantziz. Gero, marrak ez elkarrekin ez pasatzeko. B0, hemen jarri behar. B0, B1, B2, eta B3. Bale, eta hemen egiten duguna da, horrengurtza zer da? Hemen zirkuitu egin beharko dugu, hemen zerbait egin beharko dugu. Orduan, bagabiltzan ez, sarrerari zerbait batutzen, egin behar duguna da, sarrera konektatzu batutzailera, adibidez, hemen, konektatu dezakegu hemen ez da isola. Honuntza konektatu behar ditugu, eta hemen, egin behar dugu zerbait batutzeko. Edo 0, edo 6. Edo bata, edo bestea. Hauen arabera. Bale, orduan, egoera, hau da. Konektatu ditzagun zenbaki hau, sarrera hauek. Batutzailearen zenbaki hontara, eta gero egin dezagun hemen zerbait batutzeko. Hauen arabera, edo 0, edo 6. Ha, nola jakin 0 edo 6 batu? Ez dakigu. Guk hemen ikusten dugu. Non dauden, baina digitalki hau egitea, zer beharko genuke hemen, irtera bat, zirkuitotxo bat hemen egitea. Zirkuitotxo bat egitea, detektatzeko sarrera hauek multzo honetan edo honetan dauden edo ez. Orduan egin behar duguna da. Irtera berri bat jartzen dela 0ra multzo honetan dagoenean sarrera, eta batera multzo honetan dagoenean. Besteneko kasu guzti hauetan isak dira, egia taula osoa dagulako, eta hau BCD delako, eta kombinazioak ez direlako hilegatzen. Orden, zirkuitotxo egingo bagenu sarrera honen arabera, bai, bega, sartu ezagun horrelaxe. Erabili ditzagun sarrera hauek ere, bai. Horrelaxe argiago jarko ditut. Zirkuito ontara sartzeko, eta kalkulatu ezagun ze dela 0 sarrera dagoenean hemen, eta bat dagoenean hemen. Nola egin zirkuito hau? Pues honen karnoz egin da. Egingo dut? Venga, bai, eta gero erabili behar dut 0 edo bat hori, hemen hau edo hau sortzeko. Zenbaki bat edo bestea. Kasun da 0 edo 6, baina beste zenbaki batzuk izan daitezke, beraz. Ia, venga, karnoz. Hau berak harri dut. C irteraren zat. C sarreren arabera. B3, B2, B1 eta B0. Eta C da, lau 0, 0, 0, 0, 0, 0, bat, 0, bat, gero, bat, eta isak. Bat, eta isak. Eta hau egia, isak. Listo, hauxe da, orain daukagun, C terminoa. Vale, kontrol termino. Orduan, egin dezagun honen zirkuitotxo, jakiteko, jartzeko 0an edo batan, sarrera bat dimadago multzo batean edo bestean. Ia, hauek bilduko ditugu horrelaxe, eta honen terminoa izan behar da, B3. Honena berriz, hauena hemen horrelaxe ditugu, ez daukagu horrela hartu besterik hau, eta hau horrelaxe. Beraz, bi termino berri izan behar ditugu. Honena izan behar da, ia, B2 ez da aldatzen, eta hemen ez da aldatzen, B0. Eta hemen ez da aldatzen B2 berriz, eta ez da aldatzen B1. Beraz, C, esaten digula, sarrera, multzo honetan edo honetan dagoen edo ez, hauxe da, zirkuito hau da, B3, gehi, B2, bider, B0, B1. Gehi B1. Hemen faktore komun atera dut B2 horrelaxe izango zen. Orduan, bai ez? Bale, hemen hau izango zen Z. Marraztuko du zirkuitoa, osoa egingo dut. Ia, venga. B3, hemen txe. Eta orain behar dugu B0 eta B1 hor, egin. Hor, B0, B1 hor. Hori and B2rekin, and honekin. Gero batu B3rekin, beste hor bat, eta hauxe da C irteera. Jartzen dela 0 sarrera dagoenean hemen, eta jartzen dela batera sarrera dagoenean hemen. Hau ere egin dezakegu alderantziz, hau batera jarri, hau 0 jarri. Gauza da nolabait jakitea sarrera C multzotan dagoen. Badaukagu hau digitalki eginda. Adimena badaukagu. Orain behar dugu, hauxe, C kontrol ariketa bat denez, C denean 0, hemen, ariketa horietan, sarrera horietan nola dituko dut hauek isak, venga. Isa 3, B hau sarrera ditu denez, isa 2, isa 1, isa 0, eta hau ez egin ere bai behar dugu. Orduan,
batutzailearen sarrera hauek behar ditut izatea. Sarrera denean 0, behar dut 0 batutzea. 0 zenbakia. Eta ze bat denean, hau da multzo honetan dagoenean sarrera behar dut 6 batutzea. Eta 6 da 0 bat 0. Eta hemen 0 batutzakegu. Zeren eramana zer izan da, hemen 6 batutzeko. Listo! Zirkuito behar du, begiratzazue. Ixa iru da 0. Ixa bi da, ze denean 0 da 0, ze denean bat da C. Ixa bat da C ere bai berriz, eta ixa 0 berdin zein, hau dira 0 berriz. Begiratzazue ez zirkuito simplea geratu behar zaigun, kontrol Karnoff honen adierazpenak hausiek dira, eta zirkuito hori hausi izango zen. Hemen behar dugun zirkuitoa sortzeko, hau ere hemen egongo zen, sortzeko edo 0 edo 6, horrela esiko zirkuito simplea da, ez ditugu bate logikoak behar. Ixa irun, 0 jartzen dugu. Ixa bi eta ixa bat, C. Hemen eta hemen, C. Zuzenean, eta hauetan 0 eta 0, eta horrela lortzen dugu, begiratzazue, C da 0, sarrera multzo honetan dagoenean. Eta 0 horrek sortzen du hemen 0, 0, 0, 0, 0, eta honi 0 batutzen zaio, eta hemen izango dituzke irteerak. Hau da, 0, eta hemen izango genuke zenbaki berdina, zeren 0 batu diogu. Berriz, sarrera hau baldin badago multzo honetan, hau baldin bada 5, 6, 7, 8, 9, hau jartzen da batera, eta batutzaileak batutzen dio 0, bat, 0, dala 6. Eta hemen lortu behar dugu, aiken irteera. Ados, hau da beti prozesua, horrela xegoarik eta deskatzen dugunean, bilatu. Sarrera eta irteeren arteko batuk eta arrazioa, egon daitezke hemen multzo gehiago, egon daitezke beste zenbaki mota batzuk, negatiboak eta bat. Gero behar dugu hemen nolabait jakiteko zen multzotan dagoen kontrolarik eta hau egin, hau batera, Karnoff bat bezala, eta gero behar dugu hementxe kontrolarik eta honekin sortu behar ditugun zenbakiak. Ados, aurrera.